Det var det festa. Preparatzen de. Ezerrez eta festa. Ostiraleko bonus traka. AEK. Nik nahi deta. Hizkuntza bat, gurea nahi sinorena, ez da gizarteko mintzabide eta adierazpidea besterik. Ona da, berez, elkarrekin mintzatzeko eta elkarrik gogoetak adierazteko delarik, mintzatzeko eta adierazteko balio duelako. Horrexegatik beragatik, da ona aizkora zorrotza ebakitzeko sortua delarik. Eta aizkora kamutsa, berriz, txarra. Koldo Mitxelena. Ba, ulia edo... Pronto joko da faria, ez da? Ze ni guantxi iriare jango nuke adarreta guzti. Aitona, zu beti jateko prest. Nik sin mas, daukat pose asko. Asko, asko nik ere ez, baino galanta bakarrori ala jaiat. Aizue, nire lan jarduna dela eta jakinaren gainean egongo zarete honezkero zazpiak baino lehen etxeratzea ezinezkoa zaidala. Bete beharrak eta nahikariak naztu gabe. Beraz, zazpitarritarako afaria prest egotea zuen nahia izango da, baina realitate gordinean albidetzea arrazaia. Alegia, esan nahi duzuna da, astarrak gombiak egingo ditula gu afaltzen hasteako, ez da? Aita ona, maiper nekatuta dago, aldugu pito bat eskatu, mese, hola, en plan de hostila da. Akituta ez ezik, ardutatuta ere banago. Ezen ikusten baitut, ni bertaratu arte zuek biok ez dezuela kezka amini bat ere otorduaren gainean. Eta are okerrago, zuen elikadura eta osasunari buruzkoa utxaren urrengoa dela. Hemen abela era honik ez dagoela ikusita, honena beste pieza horietako bat eskatzea izagoa. Hizkuntza batek ez badio hobeto bizitzeko balio, hiztunak batera esango dio, kaixo eta dio. Juan Gartzia. Afari arra benetan, hildakoak pizteko moduko batzuri zopa, de dio. Buah, ba, eskalopea zeon ke Filipaz. Aizue, pareja, zemuz galko eguna. Lan asko inel dezue. Guatu, eh? Anako ark, esaten duzuna. Lana geitxo, txarra. Gutxitxo, ere bai. Eta honena, batez. Jo, aitona, zer algun bat. Aita, aburu oro, omen errespeta garri. Hala ere, ene ustea palean, ez deritzot zuzen eta bidezko osatzen eta heltzen ari den gaztetxo baten aitzinean, narikeriara bultzatzen duen alako ateraldi edonista burugabearekin irrinerabe merkea erdietxi nahi izatea? Ano, emaitea, banek izuk bezala izketan, ez diot antzik ere hartzen esaten ari izaren horri. Ez dakin gure ikasi dituzu sermoi itxurako purruztaldi hori. Gaur, lanik egin duzun asko, utxi, horxe besterik ez bu jakin nahi. Ez ki ama, liatzen zeako eta hipermegaztaia da zui ulertzea. Zurek hitz egitea da, komo liburu batekin hitz egitea. Ai, ez jakinaren hau sardi mugagabe hori. Nik zuk bezala itzeren beharko nukeela ari zera iradokitzen akaso? Nire hauzko jarduna, nire lain jardunarekin dago estuki lotua. Esan nahi baita, ez dela eskuratzen ahal, olako gaitasuna besoak antxumatu eta ezerezari begira egonik, hor sofan eserita. Pentsatzen dut, bueno, bakit, euskena zaizerela, baina inglesa zaiko bazina bezala da niretzat. Ez lekin, oin beste euskena klase zegoenik ere. Ez dakit, elkarrekin mintzatzeko, edo zuk, edo nik, mingaina zorraztu edo kamustu behar dut. Bueno, bihar bai, bihar pizza, alet.